Ia ze batalloetan eta gauza zure egin. Da gero lezaman apaseiako nien sailara joan ginen. Sailara. Da sailana plante bizi jene baserretxien. Baserretxea ikusgarri izan. Da hirugarren eguniena frente atzeko aldien da frente euroko aldien. Lematxia bombardioak ardingolga zuten ikusten ginen. Zuten handik. Bai, Bai. Gero ez da handik, gerrike bombarditaren editxo hori edo, nik izte pa. Gero ikusi nionana, zailan gauzela abio bat etorzen, Sanandera aldin edo, hor jesuzen, zu egartu edo. Esateren, hemengo gobierno basko geukizela, abi, bat abuelo sartzena eta besti eba. Hola, bat desaparezu zen, da gero bat zerrinezin hemen. Abio bat zerrinezin, hona ekateren. Bai.